Beno. Ongi etorri, sufrimenduaren txokora. Divertitzera etorri gara eta. Ai, zer da 6 hori? A ber, zenbat diru neukan. Ongi etorri Tasio. Ongi etorri. Libertimentu egunotara. Esaten zuten bezala, nos lo vamos a pasar pirata. Zelan! Thermodux. Ni bihar ospitaleruntz berriro ere entzuten zait, ezta? Dena entzuten da, ondo entzuten da. Ondo, bale. Zakin noruntza joan behar nuen. Ondo. Bezeri gabe. Egia esan eskutsuek ondo, oso ondo. Dirudienez, tortura amaitu da. Eta noenetz garatxoak eskutik alde egin dute. Ea zer esate jaten bihar, bino akaso azken interbentzioa izan daiteke bihar. Hola! Bai. Bai eta bai, noski. Nola akatu hori? Don't die, please. Laborantza zuzenekoa, bai. Laborantza. Asperdurak jota amaituko dugu. Zin dagizuet. Hildatxo. Euskal Herriko Laborantza ganbarak babestua. EHLGek babestua. Gaur hasi naiz Final Fantasy 6an. Ilarri bere Super NES Minia utzi dit. Bikain. Ea zer ditzozun, esango didazu. Zer iruditzen zaizun. Macho. Neri asko gustatu ditzaidan eta iruditzen zait esan izun bezala
dela Super Nintendoko beste Final Fantasy iru jartzen du txapuza numeriko horri euste oraindik ze beno, European ez zirelako hiru lau eta bosta irten horregatik. Aupa Ibaios. How are you? Ondo, hementxe. Bueno, ondo. Jokontara jolasten egon daiteke ondoen egia esan ez dela asko. Baina dira. Hementxe gaude. Sufrimenduaren eskutan Final Fantasy Real Final version 2 konpondua. Mira, es que ez ditut dakatzen siquiera. Ei! Ona! Ona hor zerrikeria. A ber, estatistikak. Ikusi nahi dituzke. Zenbat behar dut? Mailaz igotzeko. Magic skill. Driada uste dut beti dagola 0,89an. Eta ezin dela hobetu. Undine zazpian malima dago, esan nahi du topean dagola oraingoz. Orduan, bueno, jungo naiz ordenean nome igotzera. Kameloko azken ikusten hasi nahi spoiler hitza ipatu zuen arte. Lorelin pixka eta aurreratu arte ez dut ikusiko. Nik oraindik ez dut ikusi. Spoiler gehiegi dago, ez jolasteko modua, no? Iru. Eta bi. Zezaren joko bazaltza spoiler bota gabe izan da esaldia, ai ama. Ahí ez dauka magia gehiago. Ba, holaxe, gure farmeo bikaina. Magiak adibidez hobetzeko eta beraien boterea hobetzeko, ba magiak erabili egin behar dira. Orduan, magia bakoitzeko magia gutxien gastatzen duen erabili, behin da berriz, eta magiaz igoko dugu. Aupa, tfe. Fedea, tfe. Jo, justo, etortzen da jendea, egiten duan zuzeneko aspergarrienean, ikusten, orain, maila zigo da, ez du spoiler botatzen, baina jokoa nolako den jakita pixkat izorratzen du. Onkera nobera ezer jakin gabe jokatzea kriston esperientzia da. Orain, nome igo da lehenengo mailara. Eta begira, erabili ditu dela behin baino gehiagotan botere hauek, Hombre, cita al Gabón. O sea,
Jartzen dudala, ez sartu. Ez sartu. Aspergarria izango dela gaurko streama. Orain kade igo behar duzu, nola kade? Kade... Kade... Mai gaina? Kade... Gabon, everyone. Gaur aspertzera etorri zerat, ez? Osa, gaur... Oso txiste txarra. No merengatik, ai ama. Osa, egin batean harrapatu dut. Egin batean harrapatu dut. Konturatu gabe harrapatu dut. Ibaios, no me jodas. Ai... Egin batean Loyola, nahi ama, Tasio. Tasio muy lejos. Horrekin, ez txistak gazteleraz ez ditugu botako, Nahikoa da. Nahikoa da. Hemen arazotxua daukat. Claro, honek ez dauka nere buruari botzeko magiarik. Magia guztiak erasokorrak dira. El raso. Bestei erasotzekoa dira. Orduan, honekin egin behar dituan magiak, etxaiei bota behar dizkiet. Baina ez bazaizu gustatzen zergatik jolaste duzu. Nola zergatik jolasten dudan? Hemen amaiera arte jolastuko dugu. Pasatu arte. A ber... Ez da ere atxegin ez dudanik... Bueno, bai, pixka bai, osea, ematen diot 6 bat jokoari, orduan, bueno, ez dago gaizki, amaiera ikusi nahi dut, baina ditu fallo asko dauzka. Pixkat bai, streamer pentsamoldean sartuta, bueno, gauzak pixkat exageratu egite ditut, baina bai egia dela arazo piloa dituela joku honek, arazo asko dauzka. Eta batzutan goaikarria, adibidez, ze ostra egiten ari gara hemen? Pues eske ez dago beste tokiri jun naitekenik, baina eske ez dut mailarik. Aurrera jarraitzen badut suntxitu egiten diate. Egozko super... New Blood da, bako erabili, vamos... Adibidez. Adibidez, hau... Hau, egiten nahi naizen hau. Orain arte ez dut farmeatu behar izan ezerrez, erabilitut botere pilo bat, eta hala ere, nere boteren mailak daude oso maila txikian. Baina hori ez da arazo handiena, arazo handiagoa dira, inteligentzia, osea, adimen artifiziala pertsonaiena oso txarra dela, naiz eta jarri erasotzeko une oro, porque badauka erasotzeko jartzeko, ez? Kaxatxo bat, erakutsiko dizut. Baina, hemen, adimen artifizialari, hemen esate duzu zenbat aldiz eraso ezaken eta zenbat hurbil daitekeen, ez? Edo ez erasotzeko eta alde egiteko. Hemen ez du erasotzen, hemen oso ondo egiten du, ez du erasotzen, atzean mantentzen da, eta hemen ia ez du erasotzen eta nahiko atzean mantentzen da. Orduan, ez du ia ez zertarako balio. Ematen du, 16 aukera daudela, bino benetan daude bi. Hau. Eta hau. Ez dute ia erasotzen. Gero hori Mega Driveen ez da pasatzen. Nola? Noski ez dela pasatzen, porque Mega Drive dauka blast processing. Eta prozesagailua dauzka aukera bastante gehiago. Eta ez da broma. Kostatzen zaio jotzen duzunan etxai bat registratzea jodula. Askotan ez du registratzen. Askotan registratzen dunean mis bat egiten duzu. Ez dio benetan jotzen. Jo nahi baduzu pertsonai bat, horrela jotzen badiozu, askotan mis egiten duzu. Eta nahi baduzu zure golpeak edukitzea ez blokeatzeko aukera mantendu behar duzu. Eta 1, 2, 3, 4,
6, zazpi, zortzi, bederatzi, 10 segundazo egiteko eraso bat, edukiko dula 175 ez blokeatua izateko. Ze askotan blokeatzen didate eta ez naiz jolasten ari. Osea, pasatzitut 10 segundo erasotzen ezertako. Osea, kargatzen eraso bat ezerrez egiteko. Eta holako gauzak. Zeratik daukan nome berriz? Ai, ama, ke kagadon hori gastatu nahi gabe. Sekreto mañana, sí, eso. Ikusi duzu, 10 segundazo erasotzeko, 10 puto segundo erasotzeko, eta egia da, eraso dezake dela lehenago, gutxiago kentzen duzu, bino baita ere aukera gutxiago duzu jotzeko. Geroz eta gutxigo rekargatzuzun, orden eta aukera gutxigo dituzu jotzeko. Un zurullo, como una casa. Eta hitboxak dire oso, osea, min kaxatxoak oso txarra dire. Batutan ez du erregistratzen esan dizuan bezala, batutan monstruak daude airean eta ia ezerk ez die ematen. Probatut arma guztiekin, hasieran genuen teoria, arma, pues igual, arma batzuk jotzen zutela goian, beste batzuk jotzen dutela bean, pero nahi dutia, osea, batzuk ez dute jotzen eta punto. Bean daudenean eta listoka listo. Gero, eraso guztiek, usten zaituzte ezin jo dezakezula. Imaginatu, nahi dudala rekuperatu mundu guztia. Rekuperatzen ditut, horrela, eta animazio egiten, orain naiz naiz mugitu. Etortzen da etxei bat eta fulminatzen nau. Osea, rekargatzen ari naiz, edo botatzen dut zerbait ez, pues, hobetzeko erasoa edo olako zerbait, eta hau egiten ari naizen bitartean, jazta, pertsonaia hauek ezin dira mugitu. Edo zein eraso botatzen dizutela, ezintzera mugitu. Ezintzera mugitu. Edo zein... Osea, pertsonaia hori gelditzen da inutilizatua. Osea, azkenean da jokua da, aber nork botatzen duen magiaren bat alik eta azkarrenen, inutilizatzeko beste pertsonaiak. Hasieran magiarik ez neukanean, etxai batek hartzen zaitu iskina batean, iskina baten kontra egiten dizuela, pam, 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 eta ezintzera atera. Ezintzera atera, edo aldatzu zu pertsonaiaz eta jotzen diozu, edo magia bat botatzen diozu, edo etzeratetzen. Etzera hortik bizirik atetzen. Ditu gameplay arazo Secret of Zurullo. Ditu ideia hon asko, porque principios jolastu daiteke lau pertsonekin, eta hori, osea, lau pertsonekin, 3 pertsonekin jolastu daiteke kooperatibo eta nahi duzuna, baina, ez dago... Osea, jokua berez ez dago ondo programatua edo ez dakit nola esan. Gero orain adibidez ez daukat farmeatzeko tokirik, etorri behar dut ona nahi eta nahi ez. Eta suntxitzen haute. Gida batean begiratu eta zen mailatan iritsi batzera nola eta jartzen du 60 mailan. 60 mailan etorri baduzu eta inago 40 mailan. Osa, behar ditut 20 maila gehiago. Bueno, behar nik ez ditut behar, naiz. Amo. Retro jokutan, behar ez dut behar, noski horregatik iritsi naiz 40 mailan. Bino, eske, ikutzen didate eta kentzen didate 250. Eta nire eskubiko biek daukate 300. Osa, 2 ostratan hil naute. Dragoiaren zatia gustatu zait. Dragoiaren hori da onena dagoena. Eta orain musika aldatu da. Dragoiaren zeraren musika aldatu da. Ze amaieran nago eta etxaiak indute ez dakize zurullo. Eta, bueno, pues, oso ondo dago. Musika aldatu da. Eguna aldatu da, koloreak aldatu dira, eta askoz politago da.
pertsonaiak ere gelditzen dira taskatuak, seguntan orazoa zen... En fin. Zurullo baina polita hori da, zurullo polita. Bezke, bira, dragoia zegoen. Ui! Eta musika hau da, pues... Osa, igual, bideojo kontan da bi musika honak. Beste guztia dire zakurraren putza. Bueno, pues izan daiteke. Baina, dragoia, polita. Eta orain, galdu naiz. Porque mapa hau, nork ulertzen du, nik ez. Bidate zuen dela egun batzuk egin zenuen jokoteniako aurkezpena atxein izan nuen Ibaioz, nik ez dut ikusi. Zakit nora ostra jun behar dudan, ona... Orde dut bai. A ver. Hemen badago momentu bat. Da, juten denean... Hemen. Hor... Posten nahi, sozial oso duen nengoen, baina espero baino beto ateratzen dena, ze guai. Ni aurten ezin izan dut jokok tekniara jun. Manun gogoa, bino... Kompromezu bat neukan. Asiatikotara juten direnak bezala, kompromiso. No. Horpeia jarri genizun. Hori infamatu atzera. Baina entzun dut ilargirenean publikoan zeudela, beraz jakin dezakegun nor zaberen. Bai, hori egia da. Norbaitek esan zuen, ikusi nindula errepikapen hortan, eta esan zidala ez neukala Espainiako erregearen antik. Mira, ez ari dira. Principios, urbildu barko lirateke monstronta eta jo. Ni mutila naiz, Begira, ez dio ezertxo ere egin. Ezertxo, niun ezertxo. Errege portea ordea bai noski. Zorionak DM. Zorionak zergatik. Erregearen antza ez izateagatik. Nio badakizu zenbat ate irekitzen ditun horrek. Ez. Berantzako esaten dizute edo. Bai, momentu baten esan zidaten, eta hemen kontatu nun, eta ordun geroztikan badago jende bat deitzen nagoela Felipe, hemen. Oso barregarria izan zen une ora, bai, rimaz.
Egia da, ba, segun nol, osea, antza bat posible nahi azula hartu, Osea, igual bere pelikula egiten dutenean, pues igual hartu nazakete. Izan liteke. Emeritu da berria. Felipe. Dade urtean deno joan behar dugu eta gero bazkari landen eta kompainia. Bai, dena juten baldin magera, igual guk ordainduko dugu ez, gure zatia. Final Felipe laugarrena Pixel Remaster. Zorionak izan dizu Juan Carlos Anta ez daukazulako. Bai, hori ez, horren anta ez dut. Jon Kiarlos ez, horren anta ez, zorionez dut. Es que sunchitzen naute, txo. Me sunchizan. Juan Carlos izango da betirako erregea danon bihotzetan. Horrek ez du erregetasunari ez dio uko egin inoiz. Horre pentsatzen du munduko erregea dela. Haupa elkaitza. Mapa hori modezebean eginda zegoen. Ah, bai, eta dauka efektazo bat, itxoin, Beira, ez efektazo, Boitu bi. Bi efektazer. Tio, bon asko dago hemen gaur, Bira ze efektazer? Osea, alde batetik daukazu. Gora. Eta bera, bestetik daukazu hau, ikusi ezakezu gainetik, de hecho, hasiko naiz igual erabiltzen gehiago hau. Pues naiz aklaratzen ezertaz, bestela. Eta gero daukazu zoramen hau. Mira. Mira, Rotazioa egiten du oso ondo, porque ez du kalkulatu behar ezer berririk, bino ya pasatzen duzunean kalkulatu behar ditu... Bino, bai, mode 7 for 5 ever. Gorgeous. Joko oso guapo dago, Bai, guapo polita. Polita bada. Txon. Arazoa da, esan dizuena. Ez tital beste, baina guapo dago, bai. Tital beste maila batera dago. Jolasten ikasi duzu azkenean, bai, naiz. Maixua, ja. Jokontara maixua. Gauza da, hain ona naizela, iritsi naiz 40. mailan, 60. mailan dauden monstro hauen konta, eta etorri zait, hor daukadan kirikino bat, akatzen hau en 2 hostias. Intxu hostiz. Zital mode 7 da, zitala mode 8. Jokan ezatea ultra entretegarria da, ikusi. Ez du gote baina pixel erdena ditu. Osea, etorri naiz. Osea, jarri dut benetan, izango dela munduko ez zuzeneko bira! Aspergarriena, eta etortzen zerate. Me cago en todo. Bira, ikusi duzu ezkerrekoa, ezkerreko neska,
Ezkerreko neska horrek suposatzen da daukala atake erasoa maksimora. Urbiltzea etxaiei maksimora. Eta begira, adimen artifiziala, totalmente chat GPT. Txe. Zuzenen bakarrik ikusi, ez da horrekoan eskulanen bat galdu nuen, eta kanera sartu nintzen, baina ez dago bideorik, ekaitzarena, nidea. Ez dago zuzeneko ikustea, txaten agarra jotzera baino, beti bezala, ba, oso ondo deritot. Mesez, jarraitu hori egiten. Eta ez gelditu. Uitxoin, ustu dagoela bifa berriro ere nire pasilloan, segundo bat. Ez. Ez dago Alicantekoa bere mutilarekin izketan. Ez diturago publikatzen, ni eskuz publikatu behar ditut, baina ez dakit. Ale, Gabon zital, eskerrik asko pasatzeagatik. Asperduraren mundura. Mundutik. Barroko nire ez zegoela ezer. Ez dakit. Zer egiten aritu da, gure lagun ekaitza. Akaso bizar berri bat? Kontatzen baizut ez duzu sinestuko. Pegatina baten diseinua. Bueno, igual aurrera jo genezake. Ui, barkatu spoilerra. Bizarrerako produktu bat. Bizarrerako produktu bat derago gainera, la virgen. Ke bizarro. Chocolate Wonfit. Special guest, noski egindako produktua noski. Olioren bat edo, benetan? Por las barbas del profeta. Bostunda pico. Igual da efectivo, justo hori. Likido baino solido delako, baina bai. Ze ona. Ze ona txo. Honek tarratzen gehiago. A tomar porreado. Batik gukatu dituen da eskatu ditu jada. Ea noiz ailegatzen diren. Baze guai.
Bird butter. Bread and butter bezala. Ondo. Artista. Batzutan pegatinak, bestetan zapatilak, zapatak. Denetarik egiten duen gizona. Egun bat ensambladen probatzen eta hurrengoan marrazten. Ulertut, egun batean asambladaren bat egin beharko dugu, hori da hasiera batean, ez asamblada, que dices, está loco. Bizita topera biziten, oso, ondo. Tijera beti. Ni ere bai, hemen, osea... libertimenduaren ertzean. Beti bezala. Batez ere unetan, bueno. Nor ez da divertitzen ari, Esan dieza dela, nor ez den divertitzen ari. Bere bizitzako zigorra jasan beharko du. Berriro ere magia gabe gelditu gara. Bizardunen asamblada. Salamando guerra. Une honetan nor ez da ongi pasatzen ari. Bide batez Iruñek ondo pasatzen inguruan esantzun nahizula egin denen artean gauzak egitaren inguruan esantzun nahizula egin Fortniteko txapelketa o no seke. Norbaiteri esan dio zerbait, publikatu du zerbait. Hiltzen ari zait ondoko alboko emea. Fortnite orgia. Orgiak hemen etxe hontan daudenak, Horrekoan batzuk etzinatzen egon, bino, jabeak deitu zian esanez, batzuk entzun duzu, hau, jabeak deitu zian esanez, bizilagunan gutaz kexu zirela, soinu asko egiten genuen, eta soinu horietako batzuk, jendea txortan entzuten zirela, eta era berean, ez zait gelditzen gehiago. Griffin Helm. Forgiastikoa, bai. Gexatu mentzirela bizilagunak, hemen soinu asko entzuten zela eta asko txortan zirela. Osea, jendea txortan entzuten zutela hemen. Hemen pantalla hortan, Secret of Manako pantalla hortan dagoen bezala, foliaje pilo bat egiten. Eta esan nion, hemen txortan ez, ni dakidana ez, bino txortan jendea balima dago, gaitzerdi, osea, disfruta dezatela, eta bizilaguna, que se joda, no? Da, txortan da hemen enteratu ez, te imaginas? Arrazoia zeukaten bizilagunek, soinuarena bai, bino txortan egitarena, ni dakiala ez. Orain kaskoekin nago, igual orain bertan nire pixukide guztiak irten dira pasillora, eta dozte ornizio bizian
bueno, zu eman diotela lurreko parke guztiari marruskadura indarrarekin. Baina, eta hori galduko dugu. Baina, bueno, gerora komentatu nion hemen Errumaniako gure lagunak soinu pilo bat egiten duela, asko oso ozenki hitz egiten duela gauetan, eta bar, eta kexatu naizela ni berekin hitz egin dudala, eta bronkaren bat eduki dudala berekin baita ere. Eta esan hori izango da. Eta, bueno, pues berarekin hitz egingo zuela, eta bar, eta ez dakiz zer, eta pixka beranduago esan zidan, gehitu behar du gauza bat, norbait, zuen, osea ez norbait abildua norbait, baizik eta zuen pixuko nor ikusten, ez behin, baizik eta askotan, ikusten omen dute leiotik masturbatzen. Leiotik, kanpaia jotzen, emakumeen inguruan ere kanpaia jotzen, esaten da? A ber, baina non bizitzara. Boa, Ibaios, zenbat kapitulo galdu dituzu? Zenbat kapitulo galdu? Hau da, doble maulerren elkar bizitzako bosgarren atalean gaude. Bosgarren denboraldian gaude. Xaguak klikatzen dio Eiderrek. Xaguak klikatzen, ahi guztaren zet pilo bat, eskerrik asko Eider. Ba, bueno, gazteleaz esan zidaten, orduan, ba, norbait, kanpaia jotzen edo xaguak klikatzen ari dela lehioan. Eta honek, grazia egiten dit, ze prácticamente, osea, ez gehiagi gantza, ez? Osea, ezin da. Osea, onork ikusten ba, osea, gure gelatik, gure edozein gelatik ikusten bagaituzte, ezin gaituzte entzun. Osea, gu leiotik bueno, xaguak klikatzen edo kanpaia jotzen ikusiko bagintuzte, ikusiko gintuzkete gut gandik urruti daudenak. Orduan, ezin dute izan gure soinuarekin eragotziak. Pertsona horiek ezin dute gure soinuarekin eragotziak izan. Ez dago angelurik. Doomtrap. Ez dago angelurik. Orduan, niri grazia egin zian, balde batetik da, osea, niri ikusten banazu kanpaia jotzen, ba, begiratu edo ez begiratu, niri ez zaita jola, osea, ez? Biba masturbazioa. Gora, bakoitza bere gorputzarekiko konfiantza eta maitasuna eta aurrera. Dena aurrera. Bizidagun batek ikusi zintuzten eta beste batek entzun, hau zuek zaintzen dabil. Hemen gertatzen direnak txo. Idatziko dute, idatzi behar ditut. Orduan, asuntoa da gora masturbazioa. Hori aurretik joan da dira. Gora, biba masturbatzea. Eta molestatzen badizu, ba, beste alde batera begiratu. Baina, klaro, niri grazia egiten dit, ze gu ikusteko angelua, kanpokoak ere bai, gu ikusteko angelua, ia ezinezkoa da. Gu ikusi nahi behar gaituzte, edonor, bakoitza bere leioan dagoelarik, edonor, leioan bertan egon beharko luke xaguak klikatzen, edo kanpaia jotzen. Osea, ni ikusteko jarri beharko nintzake leioan bertan. Osea, leioaren estrukturan bertan jarri beharko nintzateke bestela ezin naute ikusi. Da, imposible. Imposible. Eta grazia egiten dit pentsatzeak nire bizilagunetako bat egotea beno, leioan bertan masturbatzen.
Antik gusto lehian jartzen da beste norbait erakartzeko edo. Da, zehoz der lortu du. Ez dakit zein den asuntoa, zein den plana. Coño, descubierto. Eta, bueno, holaxe gabiltza azkeneko aldi hontan. Entretenigarri, egia esan, entretenigarri. Sexuak beti erakartzen ditu historioak. Baina, tamalez hemengo jendearentzat, txortan uste dut gutxi aritzen direla, edo ezerrez. Aritzen gara, gutxi. Nik hemengo inorrekin ez dut nahi, Osea, nik nahi ez dudalako. Hori, agian pornoa jartzen dute topera. Entzungo nuke, hori entzungo nuke. Pornoa entzungo nuke. Bai, egia da gertatu dela, nik, soinu arraroak entzun ditula, uste dut norbait bat zegoela, hemen kontatu nuenean, duela ez hainbeste. Soinu arraroak entzun dituela, behin, exhibizionista etxea. Eta soinua zen pixkat, ez dut egingo zen jendea dabil hemen bueltaka. Ez dut soinua imitatu nahi. Baina soinua zen masturbatzen dena lepotik hartu zintuena. Ez dakit. Ez dakit zein den nik suposatzen dut baiet. Suposatzen dut pertsona bera dela. Baina eraberean uste dut gu ez gaituztela ikusi. Osa, sospetxa daukat, susma daukat ez gerala gu. Osa, ez dela gutazari. Ze... ez dago angulorik ikusteko. Osa, naiz eta egon nere gelan, edo bere gelan, edo beste... Osa, gu lauon gelan pertsona bat masturbat, ez daizu ikusten. Da imposible kanpotik ikustea. Osa, ez dago angulorik, ez dago, osa, no se puede. No se puede. Baina bera bai entzun nuela duela super gutxi, gau ez edo horrelako zerbait, soinu arraroak egiten. Baina agian izpilu bat dela azkero lehioti, bueno, pues, bai. Osea, egin daiteke, bai, esan nahi dut. Estrategikoki egin daiteke, baina nik ez dakit bideragarritasuna noraino iritsi daitekeen. Hauek dira... Hauek dira sartzen uzten ez didaten horiek. Agian balkoian bertan... balkoian ez, izan barko luke bere gelako... Balkoian ez, harrapatuko genuke. No, balkoian no. Dios me libre. Hau zer da? Hemen ez da, Juntzait, bai, entzuten ditula soinu batzuk, eta soinuak ziren txoin, osea, ez dakit egin edo ez. Kenduko dut momentu batez. Vale, nerien. Ai, la virgen. Ez, entzuten jarraitzen du, ez? Nola egin dezaket hau isil dadin txumiskata? Entzuten jarraitzen du.
La Virgen. Kendu dezaket, baina ezin dut hemengo audioa kendu. Ah, bueno, karo, kendu dezaket mai gaineko audioa, eta horrela... Nik horrela egiten badut, zuek entzuten hau zuteni, baina ez duzute audio entzuten, ez? Ez duzute oraintxe bertan Super Nintendo entzuten, alabai. Vale. Txoine, biratuko dut pasillo norbait dagoen. Ez dago inor pasilloan txortan. Baina, soinua zen pixkat horrela. Eta ni pentsatzen nun hiltzen ari zela. Osea, ni ari nintzen pentsatzen boak emarron. Osea, tipa hau ari da hiltzen. Ematen ari dio infarto bat edo horrelako zerbait. Eta egiten dut, sartzen naiz, karo, ni pentsatzen, sartzen naiz barrura. Zer egiten dut. Eta itxoin non rato bat, eta gelditu zen, nik ez nun pentsatu inoiz. Ibaioz ez dakizu masturbazioak noraino iristen diren. Kau, nik ez nun pentsatu inoiz. Ez nintzen pentsatzen ari izan ziteke nik ez? Masturbazio. Osea, ez daite tortzen hori burura. Hori izan daiteke nik. Eta preocupatu nintzen, esan, jo, eske maten ari badio zerbait, baina, karo, ez naiz, imaginate sartzen naizela. Hori pentsatu nun, sartzen naiz. Eske, a ber ze gertatzen ari den. Gero pentsatzen nun, niretzako zela pixat estreñimendu moduko zerbait, ez? Zegoela estreñitua, eta... Baina, karo, zeiza egiten kakagela barruan. Eta pixat aurrerago, urrengo egunetan, pentsatu nun, bueno, pues igual gertatzen ari dena da, lotan dagola, eta pertsona batzuk hitz egiten dute, bueno, pues honek egiten du hori. Baina aurrerago duela gutxi, ja pentsatzen pixkat zer izan zitekeen, eta igual berak egiten duela horrela, pentsatu nun, jo, pues, igual benetan xaguak likatzen ari da. Eta urrengotan entzun dudanean zentzu gehiago zeukan, ze, bueno, joku gehiago egiten ari zen gorputzarekin, nola baita esateko. Edo kakaitez bueno, ja hiltara nola joku ez esartzea. Ez que, imagina pentsatu dela, ematen ari dola infarto bat, eta sartzen naiz, karo, sartzen naiz inbaditzen dut beste pertsonaren pribatutasuna, gainera imaginatu harrapatzen dudala. Oraindik ez dakit. Oraindik ez dakit zertan ari zen. Ez du jakin, bale? Baina suposatzen dut hori dela. Suposatzen dut hori da. Dena den bere oean egiten ari baldin bada, ezin da ikusi lehiotik. Da imposible inor ikusi zana lehiotik. Ez que ez dago angulorik. Da imposible. Lehenengo beti atea jo. Bai, noski. Bai, noski. Noski. Baina, bueno, momentuan, pues hori. Interruptusa badago zuk lana bukatu behar duzu. Nik ez ditut normal jartzen. No. Ni hor, ez literalki, ez figuratiboki, ni hor enaiz sartzen. Enaiz sartzen. Eta interruptusa baldin bada benetan zera kaka egiten ari dela,
Imaginatu, hori dela interruptus, egiten ari nintzen interruptusa hori dela. Bera kaka egiten ari dela bere gelan, zakit, gustaren zaio, hor aritzea, eta eta nola amaitzen dut nik hori. Hori nola amaitzen da. Geran sartzen baza laguntza eskainiz gero ezin zuatzela egin. Paperaz duk pasatu behar. Ai, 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 ez. La virgen. Ba hori, ongi etorri Secret of Eschatological Mana, Eschatologic of Mana. Bide batez hemen badut zerbait. Eman didate ekipo berria uste dut. Dragon Helm eta Girbu. Eunda berrogeita bost y la hostia. Peter Griffin Helm. Alekaitza eskerrik asko pasatzeagatik eta egongo era zaindu muxo handi bat eta pasilloan nahi duzun egin zure pasilloa data. Ez neria bezala, ez dakidala zer gertatu daiteken. Eschatologic story to be continued. Zakit historia asko gelitzen diren jada, teorian gauzak ondo baldin badoaz. Hiru hilabetetan edo hemendik alde egingo nuke. 3 hilabete diot, gutxi gora bera. Eta hor ja, historiak amaituko dira. Baina igual egin beharko nuke, ez dakit bideo bat egiteko merezi du, baina igual hemen kontatu, edo igual idatzi egingo ditut. Eta norbaitek lagunduko dit blog bat egiten, nire domeinuan. 3 hilabetean gauza asko gerta daitezke, bai. Hemen edo zer gauza. Hemen ez dakit, soaren gauzak pixka, zer gertatu da hilda? Leku berrian ere nordaki zer gertatuko zaizun. Leku berrian, printzipioz, bakarrik egongo naiz. Así que espero dut ez, txabal, kentzen diate 160 leno kentzen zizkiaten 200 ez daki zenbat. Leku berrian, printzipioz, bakarrik. Orduan, eluke ezer gertatu behar. Hortara nijoa, ez ezer gertatzera. Hainzat zelozara zaradak ateratzen dituena. Ba igual naiz ni, ba igual kexu dira gero denak neregatik. Ni hain naizelako txortin, baby. Edo lehiora egiten dena masturbatzera. Ba, imaginatu. Igual, historio gabe gelditu naiz. Eta esaten du, ba, historioak nik neuk sortu behar ditut. Ez dago hau superatzerik. Ba, holaxe gabiltza. Holaxe nere bizitza. Holaxe gauza hauek.
Azkenean, 7.000 gauza arraro gertatu dira hemen, eta oso divertigarria, Hemengo bizitza. Ez aspertzeko beste, bai. Lehenengo denboraldia izan zen kotxinarena. Dena zikina eusten zuenarena. Bigarren denboraldia marrokiarren eromena. Hirugarren denboraldia... Hor ez dakit nola sartu, igual hirugarren denboraldia izango zen ja eraso sexualarena. Jode, eskatologian ostean kotxina esaten zuen edo zer imaginatu, eske, buah. Ez dakizu zen zerria zen tipa. Laugarrena, nobioak eta ni sekta batera sartu nahi izatea. Osa, nik ez nu nahi, bino ni sartu nahi ninduten. Eta azken hau, txortamendia. Txortingas. Bost denboraldi. Netflixen baino askoz denboraldi gehiago. Ja, serie batzuk amaitu egiten dira, bigarren, hirugarren denboraldi eta baina honek diardu. Guen kale drama gutxiago zeukan, askoz gutxiago. Bai. Drama gehien montatzen zuna zen marrokiarrean ikuste. La drama del lago. Las dramas del lago. Baina tira. Holaxe gabiltza. Jaun Andreok. La dama del lago, ez, Arturo jaunari, Arturo erregeari bere eskalibur ematen diona, ezin maz, zen dama nola baitera biltzearen, ez, besterik gabe. Dama testu inguru, ezagutzen dugun testu inguru batean erabiltzearen, erabili dutela dramas del lago. Besterik gabe. Txistetxua. Ez dit kasurik egiten, neskak. Ez dut hautatu neskaren boterea hau egiten dudanean. Maten dio duino. Barkatua. Dena nik ere, igual, zuzeneko gehiago behar ditut, ze azken aldi hontan, hainbeste klase eman gaztelera zemate ditut, eta galtzen ari naiz pixkat euskararen soltura, euskararen ariakortasuna galtzen ari naiz. Eta, beno, gustatuko litzaidake zuen izlari kutxuna, o kutxunetakoa izatea. Zuzeneko gehiago, bai, emar ditut.
denbora urritasunak uzten dira heinean dago beste inor, denak erail ditut. Bueltan gara, ongi etorri, ez dut sexuaz gehiago hitz egin. Ongi etorri zarete berdin, baina ez da sexu gehiago egon, ez gara liatu gure artean, ez da inor sartu nere horroak entzun ondoren, esan ez kiel. Amaiera nik egitea behar duzu. Komuna etxiz egitea baso duzu agurrik esan beharrik. Hone gastatzen du pilo bat, 8, 4. Honek 14 dauzkat, honek 17 oraindik. Programatik ustera joan gara eta ez zegoen horregatik bueltatu gara. Bueno, ez dago gaixi ni alternatiba izatea. Me llena de orgullo y satisfacción. Bideojokoak eta kulebroiak, bai. Kulebroi gabe gera ez gaitezen. Dena den ekaitza abisatu dira kulebroiak amaitzer daudela. Teorian hemendik 3 bat hilabetetara etxea utzi egin behar dut. Nominatua naiz eta etxea utzi egingo dut. Ez dakit oraindik zenbat izango den, baina holako zer. Next! Bideojoko retroak eta historia retrogradoak. Zer esan zenuen aurreko batean hori da. Orduan ba, tamalez, seguraski historio gabe utziko zaituztet. Bang. Hilda? Ez da hil. Begira, efektu aldatu da. Eta haren mana gehiago, non bizizara DM Bilbon. Bilbo Zorrozabalen. Ez. Noiz baita esan dut, non bizi naizen. Giputxia naiz. Giputxi pakean. Irunen. Euskara horrekin. Euskara zerri horrekin. No, zerria. Emi, por favor. Ez que horrelako historiakin pentsatzen hiri handi bat izan beharko zela. Bueno, bai. Humore honaren iria. Iria a verte si pudiera. Zen mailaten daukat ja? Ere beru. Silfid 6. Uste dut zazpira igo behar ditu dela. Giputxi asko bizi dira Bilbon. Irun ez da txikia, ez. Ez. Bai, Irunen historio desente. Jende malkorra. Popoi is confused. Nola tan confused?
Justu nuen kulturazioen arteko talka itzela dago. Nere etxean dago, nere etxean bai. Nere etxean dago. Kultura ezberdinan talka pilo bat. Eta bizilagunek entzute dute talka eta perkutoreak entzute dituzte. Tamba, dimbi, damba. Zirte edo zart. Barrura eta kanpora. Nik entzun ditut, Nik entzun ditut txortan bino nere gainean uste dut. Osa, ez literalki nere, te imaginas? Piko, bai, nere gainean jartzen dira, bikote bat jartzen da nere gainean, eta ditute txorta beraien artean. Ez esan edut nere gaineko pixuan. Zumba eta dale. Eta nik txalotzen dut. Nik txalotzen dut. Osa, badago jendea, txalotzen dula hegazkin batek lurrartzen duenean. Tu, beraien lana da. Osa, lurrartzen ez badute ze hostiari dira. Eta nik txalotzen dut jendea txortan dagoenean. Iruditzen zait, bueno, pues, bueno, beste maite duzu, maite edo, bueno, ez dakit, jende batekin igarotzeko denbora pasa itzela dela, eta kaso gehiago egin beharko genukeela. Normalan zure gainean jartzen daira zuketzea bai. Txankletan dabiltza pasi eta zu txortan egiten dutela ustezu. Bueno, nire txorta historio gokoenak nik entzundakoa dira. Nire irudimena beste gauza askoren gainetik dago. Txankleta, txorkleta. Ai, txortan hemen jendia, como si no hubiera un mañana. Ondo ditute. Nez dit molestatzen, Osea, ni jendea txortan entzuten duenan, ez zait erago. Osea, nire gelan egongo balira, nire baimeni gabe, pues orduan, imagino baiet. Baina ez dit molestatzen, osea, entzuten badut etxean, nire gainean, suda. Gazteak dira zure pixukideak, ez nin, bueno, orain sartu den Alicantina ni baino gazteagoa da bai. Baina bestela ez, besteek ni baino 10 urte gehiago dituzte. Amar urte, pero no están amarradas. Tan sueltas. Zure gainen egongo balira, bagixion bai, ala da. Eta kotxina baizela ni baino gazteagoa. Ni baino 10 urte gazteagoa zen. Baina gero eratorri hemendi pasa diren guztiak ni baino zarragoa dira. Urte gehiago izate izan daiteke 40 izate 30 zudaginean arabera. Ba, ala da. Ala da, ni 40tik hurbilago nago. Orduan, pues, 40... Nik zu baina urte bat gutxigo daukat, uste dut. Izan daiteke. Pues hori. Pues beste guztia dauzkate 40... Luze. 45-etik 48-ra, uste dut. Ni 81-koa naiz. Ez, ni baino gazteagoa zer orduan.
Zital da ni baina urte bat zarragoa orduan. Zital bai. No, eso es Zital da 2002koa. Se lo cree nadie, eh. Larogeita bikoa. No te creo. Zital larogeita bikoa da, ez dizu sinesten. Ez dizu sinesten. Benetan? Boa, tío, ni ez naiz fidatzen, ere burmuina ez du funtzionatzen ja. Bastante gazteagoa naiz. Ilargiren adinekoa, ibala, hostia. Ilargiren adinekoa, milioika urte. Puto viejo. Ez. Zugandik hurbilago nago. Zital mundua sortutzen etorri zen lurrera guzkitik. Zarfobiarik ez mesedez. Ez. Kontrakoa, pentsatzen duen gazteagoa zela. Mailaz igo dira. Eta hau. Silfid. Berrogeita mase. Ez ditutzen baki ulertzen. Hau da. Bestearena. Hau da. Nik nahi duena da. Onena. Bale, nik gelditzen zaio. Bastante gainera. Eta zuze urtetakoa. Eider sartu da hori galdetzera bakarrik. 80 eta 8. Heil Hitlerren urtekoa. De repente, es nazismoa de repente. Nazismoa? Nazismoa ekarri zuen. Maitasuna sari zen eta de repente naziak. Nazio pa matar. Baneatuta zuzenean. Otxenteroak, gora. 89koa, guai. Ibilla 87, Ibilla ni baina urte bat zarragoa. 85koa. Viejo, que va, no. Mira nola bugeatzen den erdikoa. Mira. Joko hau 83koa. Eta bira, nola ze zarruno dagon hor erdiko gure laguntxoa. Ez daki zer egin, ez daki ez da non bizi den, ez daki nori eraso. Gaztea ez, bueno. Hemen berdin maite dugu elkar. Elkar mega denda maite dugu, denek berdin. Nik esango nuke 7. maila ere igo naitekela, ez? Baina jokoa ikusten deixente zahartu naiz. Bueno, eske jokoen ostean, nik uste, denek urte pilo bat irabazi ditugula. No mana. El que no llora no mana.
Eskerrak kulebroia kontatu dituzula. Eske bestela hau zen insostenible. Insostenible. Izan da, Secret of Mana jolasten egon naizen stream prolifikoena. Jende gehien pasadena. Eta zergatik kontatzitu delako kriston txorakeriak. Bueno, egiak. Kasuntan egiak. Egiak besterik ez ditu kontatu. Baina, tira, eske, en fin, jendea, la jende, Isabel la jende. Sekretuak, hori da. Manaren sekretuak. Reme, ez dakit zergatik bota dudan zerrikeri hori. Ez du, ez zertarako bali horrek. Horrek zer esan nahi du? Rebotatu duela? Magiak. Repellet de Magic. Magic the Gathering. Por favor. Mercedes. Ez dut partida galdu nahi. Ona. Eta... pues holaxe. Holaxe gabiltza. Ez dakit aurrera jarraitu nahi dudan, A ber, aterako diren bitxardo gehiago. Ni behin gehiago gordeko dut. Osea, behin gehiago ingo dut hemengo farmeotxua. Hemengo zera. Hemengo laborantza. Eta ohera. Gauza gehiagorik ere ez daukat kontatzeko oraintxe bertan. Así que... Eta pena da, hurrengo batean ere laborantza egin behar dut, hau ez da amaitzen. Eta ez dakit zerrekin entretenituko duan, nire ikuslego txita agurgarria. Ez ditut ez da ere joko honekin negarraren ertzean eduki nahi. Sufrimendua besterik ez dakar, bestela. Horrengon kontatzen duzuna ezingo dizugu sinistu. Ez da... Berririk ez da egongo. Ez dut zarren bat kontatzen. Jakingo dugu entretenitzeko asmatu duzula hori da. Tamalez. Menu hauekin naiz oitzen, Menua mierda. Hau zer da, magiarik gabelitu nahizela. Ez, liatu nahizela. Bueno, bai, magiarik gabelitu da. A ver. Joko zorrete izaten saiatu dela baina ez zaiela guztiz ondo atera. Bai, ala da. Leheno kontatu dut, azkenan joko jolaitzu daiteke kooperatibora hiru pertsonarekin. Osea, multitapa erosten baldin baduzu, bueno, Super Nintendo Minian ez dakit posible den. Printzipioz ez dago, egongo da eraren bat soldatzeko, ez dakit.
baina berez ez dauka aukera, bikin jolasteko bakarri dauka aukera. Eta hori da, la hostia, garai hortarako 1983rako, kontsola 1980an irten zen, hori da. Osea, oso guai dago, baina, ez dakit, min kutsak gaizki programatuak edo ez ditu ondo harrapatzen, jotzen duzunean ez du ondo registratzen, eraso asko, dago oso gaizki balanteatuta zen, eraso askok failatzen dute, lehen erakutsi dut zenbat denbora igarotzen den nori eman diot? Popoiri. Rekargatzeko begira, mutilarekin daukat ezpata 6. mailan, eta kontatu, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Rekargatzeko guztiz, 10 segundo. Eta leno, egin dut proba, askatu dut justo kirikino, hemen azpian dagoen kirikino baten ondoan, eta ez dio jo. Egin duela, traspasatu du 2 aldiz, eta ez dio jo, ez dio ezer kendu. Batzutan faiatzen du. Baina, rekargatzen baduzu, horrela bakarri jotzen baduzu, daukazu aukera gutxiago besteari jotzeko. Eta da pena, jokoa ditu ideia onpilo bat esan duzun bezala, oso ondo pentsatua dago, baina oso gaizki exekutatua. Horra adibidez, jo dut, baina ez dio jo. Silphid 7. mailan, así que ya ustut ezin duela gehiago dijo. Vaya. Gaur egun hori eguneraketekin konpondu halko zuten, baina lehen argitaratuko bertsio finala zen beti. Bai, hori ere egia da. Gero ere aurrekoan nik egin nun zera Gamer Hauntzirako inun Secret of Evermore joku horren analizia, eta joku hori eginda dago Secret of Manaren kodearekin. Ez dakigu eguneko zenbat kode daukan, bino sumatzen da kontrol berdina dauka, akats berdina ditu kodearekin egin dago. Gauza da, hau japoniarrek egin zutela, eta Secret of Evermore Square Enixeko estatu batuarrek, edo, estatu batuarrek egin zuten. Eta akats berdina dauzka, fallo berdina dauzka, minaren registroa gaizki ez du beti hartzen, eta eduki zuten aukera hobetzeko. Nik joku hauek jolastu horretik jokatut Sword of Mana, dagoela ontan oinarritua bino Game Boy Advancen, eta Game Boy Advancen kontrol berdina dauka, baina ondo. Ez du faiatzen. Game Boy Advanceko jokua ez du faiatzen da, hau bino konponduta. Eta da gozada bat, jokua da pixkat motza, baina dago, hau bino ondo egin da. Espero esango zenuna gauzatzuko, keba. Diseinu aldetik esango nuke bai, joko honen historia zakurraren putza. Oso txarra da, oso ausaz eginda dago, ez du zentzurik. Ez zait bat ere gustatzen. Agertzen dira pertsonaia rollo ausaz. Ez dute historiarekiko errelebantziarik pertsonai pilo batek. Gertatzen diren edo suertatzen diren gauzak edo ez dijoazte historiarekin bat, edo ez daukate logikarik gertatzen ari denarekin. Derrepente pertsona batzuk izagutzen zaituzte ikusita bakarrik, eta derrepente pertsona batzuk
beraien laguna direna edo ez dakiten hortzaren, osea, no tiene ni puto sentido. Eta Liz Secret of Evermoren historia da pixkat, nola esaten da, txisi, bueno, kuriosoa, pixkat ola absurdoa, baina bere absurdo keri hortan logika badu. Osea, absurdoa da premisa, juten zerala iraganera, eta zuzera, ez? Iraganera, eta pasatzen zera garai ezberdinetatik, eta pixkat nola pasatzen zen alde batetik bestera da oso absurdoa, baina behintzat mantentzen du kohesioa. Secret of Evermoren zati okerrena niretzako konparatuta honekin da pantailen diseinua. Honek ez dauka pantailen diseinu oso ona, osea, ziegak eta horrela ez daude, ez dakit, Legend of Zelda baten diseinuaren mailara, ez da hurbiltzen ere ez da. Baina Secret of Evermoren diseinua da dena dire laberintuak, dena dire laberintu batzuk super aspergarriak. Hau, behintzat ziegak dirudite, edo gazteluek gaztelu gutxua daukate, baina Secret of Evermore oso gaizki eginda dago, diseinu hori oso txarra da. Joko ez gomendagarrien zerrendara. Bueno, badute zerratera, ez zait iruditzen hau, ez da ere... Osa, iruditzen zait dauzkala akatxo batzuk oso handiak. Oso handiak jostagarritasuna hausten dutenak. Baina orain adibidez, nahiko boteretsua naiz. Secret of Evermore okerrago balantzeatuta dago nik uste. Secret of Evermore hasieran oso gogorra da, baina magia lortzen duzunean hilezkorra zera zuzenean. Osea, niri azkeneko bosak ez zidan ukitu ere egin. Osea, ez zidan ukitzen. Osea, ez zen gai, ostra. Ez zen gai niri ukitzeko azkeneko bosa. Eta lehenengo bosak suntxitzen dinduten bi hostiatan. No tiene ningún sentido. Baina bai, ni joko hau ontara, osea, ez nuke gomendatuko, ez? Askotan joko hau daukate klasikotzat. Ez, pixkat, esan ez bezala joko hau da, ez? Nahi ez Super Nintendoan jokatu beharreko joko bat. Ke ba, ez da, ez da. Niretzako nahi ez jokatzeko joko bat, ez da. Bueno, azken... Walnut zertzen intxaurra, ez? Azken intxaurra. Eta hori, esperantza gehiago diot olako RPG bat bezala, ondoren jolastuko dudan, bueno, igual Earthbound jolastuko duenago, baina hori JRPG bada, ondoren jolastuko dudan Terranigma. Nik uste dut hori dela Super Nintendoko akzio joko honena igual. Edo horrek dauzka aukerak izateko Super Nintendoko akzio RPG honena, eta ez hauek, jokatzen ditudan hauek. Hautsita daude. Ekaitzak esan duena, ideia bikainak, baina gaizki eginda.
Earthbound ere bukatu nahi dut hasi nintzen, baina utzi genuen. Ba, ez daki, galderatxo bat, ja jolastu zula farmeo asko dauka? Barkatu zer esan dugu ez dugula farmeo deituko laborantza. Laborantza asko dauka? Oso gutxi bili nintzena, bale. Igual, erdira iritsi zinen edo lako zerbait. Itxuron hartu nion. Vale. Ez dago. Eta kritika hona ditu, bai, kritika oso hona ditu. Netzako dena den zera Chrono Trigger eta Final Fantasy oieko betzeko zail. Baina bueno, horren erdia bada disfrutatuko dut. Oie dira gelditzen zezkidan biak. Earthbound eta Terranigma. Hilda? Hilda, zenbat magia gelditzen zaio? 0. Eta honi 10. Zanek entzen ditu 3. Baina, badut ez zait intxa horri gelditzen, hasi que deskantxu tokira eta gorde dezagun mentxe bertan. Momentu batani akatu naute. Ze zerrikeria den 4 intxaur bakarrik eramateko aukera edukitzea. Eta ezin eramatea askoz gehiago, ze total. Itzuli behar dut une oro, itzuli behar dut, oso aspergarria. Arrazoi. Ze kasualidadea, Ezagutzen zuten bai. Kakara etorri gara. Hori ere ezagutzen zuten, Kakara. Bueno. Honek esaten du gainera lehenengoak ongi etorria ematen dizu, hemen dagoenak, ongi etorri kakara. Honek esate dizu. Ongi etorri kakara. Ongi etorri kakara. Ongi etorri kakara. Hasierako ongi etorria izan beharko luke. Secret of Mana. Ongi etorri kakara. Ez da intxarra jokoa, ez da intxarra, baina tira, arazo asko ditu eta arazo askok gameplayean eragina daukate. Eta pena bada, oso ondo pentsatu dagoelako, baina arazoak dira. Arazoak ditu eta nik uste dut, bueno,
disfrutatu daitekela jokua, orain magia botere gehiago daukadala, eta bar, hori boteretsuagoa naiz, eta ez da ingo gaikarria bino batez ere hasieran ez duzu magiarik oroitzen zerate, egon zinezten tigre ura lehenengo bosa, tigre bat. Berak magia dauka eta zuk ez duzu magiarik oraindik ezin duzu lortu, da tigraren ondoren lortzen duzu lehenengo magia. Osea, ezin diozu Spike, ezin diozu tigrari ez erregin. Tigreak erasotzen zaituen guztitan zure pertsonai bat blokeatzen du eta katu egiten zaitu. Em, Gidak irakurri nitun, gida ezberdinak, toki ezberdinetako gida ezberdinak, begiratu nun YouTubeen jendeak nola pasatzen zuen, eta beraiek esaten zutena zen, zorte hon, zen junaren gana, eta eraso jozu daukazun guztiarekin, eta batzutan akatzen zaitu, eta bestetan ez. Saiatu ez jartzen bere eskubian, porque batzutan bere eskubian jartzen baldin bazera pertsonaia harrapatzen du, eta eta ez du askatzen, eta murtsikatzen du atzaparen artean, eta hauarekin murtsikatzen du eta guzti hori, baina bestela, ez duz zer egin, azten bada magia botatzen, hiltzen zaitu, eta punto, saiatu berriro. Hori da estrategia. Estrategia da, zorte hon, pues imaginatu. Imaginatu. Ikusi beharko nuke, norbait dausartu bada speedrun bat egitera edo horrelako zerbait ean nola pasatzen duen, igual badago beste moduren bat pasatzeko, edo speedrunekoek egite dute, edo ez dakit, inorokorrean da, zorteon, ustut begiratu nula, speedrun egiten duten gida erdizar batean, eta baita ere zen, zorte hon, juntzaite zara, eta zorte hon. Bai ba. Ba, holaxe, espionetan egiten dute glitch batekin. El glitchardo. Bai ba. Beno doble mauler. Beno mundu guztia, mila esker hemendik pasatzeagatik. Eta muxo handi bat. Muxo handi bat. Urrengo batean egongo gara berriz. Espero hemendik gutxira izatea. Eta jokua azkar pasatzen. Ni masturbatzen naiz nahi dudan tokian. Eta ez datorriko niri esaten non masturbatu behar dudan. Non kanpaia jo behar dudan. Eta masturbado que nunca. Animo mundu guztiari, kanpaia jo, xagua klikatu, eta izan untxa. Ez desan inorri, ez desan inorri. Zaindu zuek, zaindu zuen genitalia, eta beste bat arte. Aio, aio!